Iker Arrue Mauleon, Donostia, dantzari eta koreografoa. Txikitatik euskal dantzan aritu zen Pasaian, baina etzen berehalakoan murgildu dantzaren ikasketetan. Aurretik, arkitektura ikasketak egin baitzituen Euskal Herriko Unibertsitatean. Ondoren, dantza garaikideko ikasketak burutu zituen Madrid eta Londresen Eusko Jaurlaritzak emandako beka bati esker. Harrezkero koreografo askorekin lan egin du estatu naiz nazioartean. Txebi Muradai, Madril, Monika Runde, hau ere Madrilgoa, Anders Christiansen, Danimarka, Dominic Port, Kanada, Mark Sprandling, Alemania, eta abar luzea. Konpainia ezberdinekin aritu da, eta hoien artean, Kobosmika konpainia ezagunarekin ere aritu da. Beste hainbat diziplinatako sortzaileekin ere elkarlanak burutu ditu, antzerki zuzendari, artista bisual edota eskultorekin. Besteak beste, Salva Volta, Jesus Robisco, Eva Borner edota Tiago Valente. Bartzelonako Unibertsitateko Gerard Vilar eta Jessica Jacquesek zuzendutako Danza y Performatividad izeneko proiektuan hartu du parte. Dantza garaikide, filosofia eta estetikaren inguruan azterketa analitiko bat proposatzen duen hitzaldi sorta. Dantzari eta koreografoa izateaz gain, pedagogo lana ere burutzen du Espainia, Danimarka, Holanda, Frantzia, Alemania, Austria edota Mexikon. 2009 urtean, Eusko Jaurlaritzaren laguntzarekin Aido Project sortu zuen, eta harrezkero bere zuzendaria da. Kezka eta ardura ezberdinak erantzun eta haietara moldatzeko aukera eskainiko zuen hizkuntza koreografikoa bilatzeko beharrak bultzatuta, eta hausnarketa hauek ikusleari azaltzeko helburuarekin sortu zuten. Egitasmoak 3 arlo biltzen ditu: dantza ikuskizunen ekoizpena, Alzheimerra duten pertsonekin egindako lana eta profesionalentzako formakuntza. Sortutako ikuskizunen artean honakoak daude: Ojos en la nuca, 2012koa, Retratos de la Belle Époque, 2013, Invisible Beauty, 2014, Because Who is Perfect, 2014, 119.104, 2014koa, Schubert 2019, eta azkenekoa, En Picado, 2020 eta 21 urtekoa. Bere azken lan honetan, 5 dantzari daude holtzan, eta baita 2 musikari ere. Suizidioa abiapuntu du lanak, baina ez da gai honetan sakondu nahi. Pertsona bat horrelako ekintza bat egitera eraman dezakeen mundu horretan baizik. Horrela, gai ezberdinen inguruan hausnartuko dute. Lan honi buruz lasai hitz egiteko aukera izango dugu gaurkoan berarekin, eta baita bere ibilbide interesgarriari buruz aritzeko ere. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Iker Arrue Mauleon. Arratsalde honetan gitorri Iker esan da bezala. Arratsaldeon. Kokazazu pixkat mikrofon hori goruntz, ahotik gertu gera dadin hori da. Eta lehen Patriziari egin diogu aurrerapen galdera bezala, baina guk beti tartea abiatzen dugu galdera berarekin. Galdera inozo xamarra da, gero oianak egiten ditu, eta jozko hauak direnak. Baina galdetzen dizugu arte eszenikoen mundurren protagonista zareten hoi, ea kafezaleak zareten ala ez, tarte honek kafe utxe izena duelako, ez dauka logika gehiagorik, beraz, hortxe galdera. Eta egun batean estadistika terako dugulako, eta Euskal Herria hau bete hortzutziko dugulako erantzunekin. Ni oso kafezalea nahi. Esango nuke denbora... Trenean jetxi eta bere ala kafe bat hartu dut. Esango nuke aurtengo denboraldiak bintzat nabarmen bideratu duela arte eszenikoen mundu hau kaferuntze. Horrek urtean denboraldian oreka gehiago genuen, baina aldatzen hasia da gauza. Ez du goiana ikusten. Bai, hemen txenau. Oso ondo. Nola, bea, ez dan kafezalea, esan du, ala. Ni banoa hemendik. Ni banoa. Bueno, zuretzera kafezalea, tamen txizode. Bai. Eskerrak arte eszenikoek salbatzen dauten, ze. Bigarren kafe izeneko saio batean, kafe utxe izeneko tarte aurkeztu, eta bilankideak kafe
Gorrotatzaileak ez du izango. Gorroto ez. Bueno. Zaleak ez. Onartze zaitugu zure akatxeta guzti. Hori da maitasuna. Bueno, Iker, eskerrik asko hemen izateatik gurekin. Zuei, gonbidapena luzatzeatik. Eta nik aipatu dut, zuen azken lanla Aido proiektekin enpikado izan dela, nik ikusteko aukera izan nuen, errenterin, eta gaina astelenean egon nintzen zuen entxegu ireki horretan. Eta nahiko nuke nik azaldu dut zerbait, baina uste dutzuk asko zere hobeto azalduko duzula, beraz, kontaiguzu pixka bat zer den ikusleak, enpikadon ikustera juten bada, jasoko duena edo. Ez dakit ez da nondik hasi. Bueno, gure abia puntua izan zen, edo asmoa izan zen, gaur egungo gizartearen, gizartean identitate galeraren inguruko pixka eta hausnarketa bat planteatzea. Eta guretzat planteamendua edo hasiera puntua izan zen, eszena zehatz bat. Izan zela eraikuntza baten goiko aldean, azotean, aurkitzen diren modu kasualean, aurkitzen diren lau pertsonaien artean garatzen den erlazioa. Eta nola egin duzue lan horren prestaketa? Uste dut 3 fase, aipatu zenituen adibidez lehengo egunean entxegu irekian, 3 fasetan burutu duzue, kontaiguzu pixkat fase bakoitzean zer izan den lana? Bai, lan hau beste lankide batekin batera zuzendu dut, Mar Rodríguez Valverde izenekoa, bera Almeriakoa da, baina Madriden bizi da, eta azkeneko 2 urtetan berarekin kolaboratzen egon naiz proiektu ezberdinetan, eta sortu zitzaigun aukera proiektu hau elkarrekin zuzentzeko, eta orduan, egon ginean 6 bat aste edo ensaioak hasi baina lehenago elkarrekin lanean dramaturgia eta pixkate gero, libretoa deitzen bukatu dugun nota eta guzti horiek garatzen. Eta hori izan zen, guretzat lehenengo fasea, zeinean planteatu genuen gaiaren edo piezaren nondik norakoak, pertsonaien dramaturgia, pertsonai bakoitzaren ezaugarriak, eta zen mugimendu kalidade bilatu nahi genuen pertsonai bakoitzaren gatazka edo konfliktuari lotua. Eta horren ondoren uki genuen lehenengo ensaio EP bat dantzaretoan, eta 2 asteko dantza EPA izan zen, nahiko motza. Eta bigarren EP horretan definitibu nituen edo atera egin nituen pertsonai bakoitzaren konfliktuari zegokion koreografia. Orduan ez genioen buelta gehiagirik eman asuntuari, planteatu genien dantzariei zein zen haien pertsonaia, lehenagotik noski bidali genien informazio guztia eta haiek irakurri zuten eta landu zuten. Eta hori izan zen pixkat bigarren zati. Eta 3. bai sartu ginen pertsonaien arteko erlazioa garatzen, pertsonai bakoitzaren mugimendu zehatz edo keinuak definitzen, zeinek emango zioten eszena bakoitzari esan nahia. Eta bai lehen aipatzen dituen eszena txiki hoien konflikto hoien arteko ere loturak hori da lantzen. Nire adibidez, aurrekoan hemen agenda aipatu genuenean, aipatu nuen uste dut Malandaen konpainia zetorrela Donostiara eta entxegu irekiak eta horlakoak ere egiten direla, eta badela zerbait dantzan egiten ari dena. Eta nik joan den astelenean zuen entxegu irekia ikusi nuenean, iruditu zitzaidan izugarria dantza ikuskizunaren atzetik zegoen lana, ez? Prestak eta adibidez, aipatu duzun lehen fase horretan dramaturgiarenean, zer referentzia hartu zen dituzten liburuenak, koadroenak, eta hori iruditu zitzaidan oso politia ezagutzia. Eta oso interesgarria. Bai, gainea lenguan komentatzen genuen ere astelenean egon saio irikian, arte eszenikoen lanen inguruko dokumentazioa ez da hain maiz ezagutzen. Eta, beste agian pinturan edo eman daitezken pintura edo beste disiplina batzutan ere ezagutze ditugu referentzia batzuk, edo iritsi zaizkigu nolabaiteko dokumentazioaren inguruko lanak, baina arte eszenikotan ez da hain ezaguna, eta ia da nolabait laguntzen duela behin publikoak informazio guzti hori ezagutzen duenean, edo entzuten duenean, obra ulertzean. Bai, eta dantzan ere askotan gertatzen da, ez dut ulertu, ez? Hori ere beti dago, ulertu behar alda, hori ere beste eztabaida bat izan daiteke, edo denborarako mandezak, ez? Baina horre ere badago. Eta musikaren lanketa. Barkatu Goiuri, bota. Nik esan behar behin
dantza ikuskizu bat ikustera junitzen, izango zen ikusten nun lehenengoa, bigarrena alako zerbait. Eta etan itzen, eta esan nun, ez dut ulertu. Eta nekin zau pertsonak esan ziten, baina disfrutatu duzu? Eta esan nun, bai. Eta esan ziten, jazta. Eta nik, egia da. Bai, egia da. Eta hola xegeatu nintzen. Beti dakagu nolabait ohitura antzerkiarekin pixkat konparaketa egiteko, eta antzerkiak normalean nahiko dramaturgia linealagoa dukitzeu, baina egia musika normalean ez gara ulertzen saiatzen, eta musika lehen komentatzen zenuten ere saiatzen gara sentitzen, eta gustatu zaigun edo ez erabakitzen, eta ez goaz areago, eta askotan, dantza garaikidearekin ere hori gertatzea. Egia da guk lan hau, dramaturgia aldetik oso zehatza izan dela, ez dela ohizko prozesu bat izan, edo behintzat gu ez gara horrela lan egitea, ez gaude horrela lan egitea ohituak, ez gaude. Eta dantzarientzat ere arerio nahiko interesgarria izan da, ze haiek ere komentatzen zidaten behin prozesua amaituta ere, ez dutela espero, horrela izango zala prozesua, eta arerio polita izan dela. Begira. Like a holy word, like a white hot flame. Bostak eta 24 dira, eta Iker Arruen Mauleonekin ari gara, dantzari eta koreografoarekin, oraintxe gugan helduzareten ontzako batzutan gertetzen zaigu, eta entzulek esan dut, oraintxe iritsi naiz, eta ze interesgarria, baina nor da, eta, Iker Arruen Mauleon dantzari eta koreografoarekin ari gara, kafe hutsa tartean, eta entzunez baduzue kafezalea da. Arte eszenikoetan eta dantzan askotan argiztapenak izugarrizko garrantzia du, hemen aritu gara argi diseinatzaileen batekin, eta musikak ere zuen lan honetan Idoia Hernandez eta Aitor Zabala dira, musikariak. Konta iguzu nola izan den bai Iban Martin argiztatzailearekin eta musikariekin lan hori, nola egin duzuen? Bai, Ibanekin ez da lehenengo aldia lan egin duguna, koizpen batzuk berarekin garatu ditugu, eta artistikoki oso ondo konpontzen geha. Beti arkutzen gara goeraren batean ikuspuntu desberdinarekin, eta polita izatea beti hor elkar bide bat edo aurkitzea, edo akordio batetara iristea. Nik uste dut ere modu desberdinean pentsatzea beti oso aberasgarria dela, bai batek eta bai besteak bi alboek ikaste dutelako. Eta Idoiarekin lehenengo aldia da, lan egin duguna, edo nik lan egin dudana. Fiskat kasualidadez iritsi nintzen Idoiarekin harremanetan jartzea, guari ginen erresidentzia artistiko bat egiten Niesen kulturgunean, eta Iker Tolosak, zuzendariak komentatu zidan, nik komentatu nioen kasualidadez, oraindik ez genula musikaria, berak Idoiari buruz fiskat hitz egin zidan, aholkatu zidan interneten bere izena idatzi, eta begiratzeko ea gustoko nekan bere musika, eta etxera iritsi eta hori egin nun, eta txundituta gelditu nintzen, bere lehenengo diska entzun eta berehala. Eta hola fiskate abentura moduan, berarekin harremanetan jarri nintzen, proposamena bidali nion, eta berak ere pozikon hartu zuen, eta hola izan zen. Guri berdina gertatu zitzaigun, honea etorri zanean Idoia Hernandez, bigarren kafea, lehenengo bigarren kafea hartzea gurekin, eta pianoa utzi genion, eta hartu zuen karpeta bat zan. Hasi zan improvisatzen, horri batzukin eta pianoarekin, eta esan genuen, gu ere txundituta. Bai, karpeta edo horri zurrun xamar batzuk, eta haiekin egiten zen olako zarata perkusibo bat. Bai, kriston potentziala daka, eta bera oso humila da, eta berarekin lan egitea oso erresa da. Bai, esan transmititzen du izugarri, holtzaren gainean. Aurrekoan ere astelenan berehala jo zituen 2 pieza txikitxo hor, eta bai. Gero berak beti esaten du, nik ez dakit hitz egiten, eta lotzen matik, gero espresatzean ere hizkuntzaren bidez ere kriston komunikatzeko ahalmena daka. Bai. Eta jantzitegiaren inguruan, zer esan diezagukezu? Ze nik adibidez, onartu barri zut ikuskizuna ikusi nuenean, ikusi nituen estilo ezberdinak, baina nintzen iritsi astelenan, sangontasun horretara, inundik inora, eta horreratzean lan handia dago. Bai, gainera bere zailtasunak uki dituz, jantzi diseinatzailea Mexikokoa, eta printzipioz, bigarren ekoizpena da berarekin lan egiten genuna, eta printzipioz asmoa zan bera honea etortzea gurekin lan egin ahal izateko, baina COVID-en inguruan eta ezinezkoa izan zen, orduan handik egin behar izan zituen jantziak,
bueno, izan zen kriston lioa, divertigarria ere, dantzarien artean eskatu genien berak eskatzizkigun neurriak hartzeko, bidali genizkion, berak pixkat aziegas edo egin zituen, eta, bueno, bidali zituen, eta bakarrik arreglo txiki bat egin behar izan genuen, eta dena bikain zegoen. Bai. Gure bildurra izan genuen ere, momentu batean ere aduanan gelditu zuten arropa eta bidaltzeko mehatxatu gintuzten, orduan, bueno, horrok egunen ere gure estres momentua, baina... Aventura hor. Bai, ez, baina bai, diseinuari dagokienez, saiatu ginen piezaren dramaturgiarekin ere bat etortzen, orduan guk planteatu dugu saiatu geha pixkat publikoaren pertzepzioarekin jolasten. Orduan, bueno, guk sortu dugu pertsonai lineal bat, krisi ezberdinei aurre egiten diela bere bizitzan zehar, eta hauetako krisi batean, krisi bakoitzean buruaz beste egiteko impulsoa dauka, baina hori egin beharrean egiten duena da aurreko identitate hori borratu eta beste berri bat hartu. Orduan saiatu ginen ere salto hori adierazten jantziekin, eta horregitek aukera genituen hamarkada desberdinetako estiloetan oinarritutako diseinuak. Hor, aipatu duzu Idoia, baina uste dut, Oiana Besga ere tartean dela, guretik... Gure maitxo ondatik pasatako beste artestenikoen protagonista horietakoa. Eta gaur aipatu dugun Idibegi lana, Larrua proiektukoa aritz da, bere dantzarietako bat, eta nahi nuen ekarri, baina euskeraz ez dakit. Baina, bueno, esan zian, ikasten dudanean antxi ongo naiz, beraz, berez ahi ongo ga. Luzitxe ongo dugu. And does the holy notion hear a cry? Do you tie your letters tight? What do you see when you close your eyes? Eta, bai, badaukagu hemen prest estetika estera protagonistoi eskatzen dizugu, datorren asteko protagonistari galdera bat egiteko. Baina ez da izaten galdera itxua, alegia, Oianak abisatzen dizue egun batzuk lehenago, haizu, hau edo beste etorriko da, eta ari galdera bota. Eta Beatriz Egizabalek aurreko astean gurekin izan genuen protagonistak, zuretzat ere bota du galdera. Beraz, entzun. Zubildurra. Kaixo, Iker. Bueno, niretzako dantza gorputzarekin espresatzea da, ez? Eta hortik artea sortu daiteke. Bueno, netzako igual hau da definizioa, ez dakit baino. Orduan, gorputza gara, oso importantea da, gorputzarekin espresatzea. Ondo ikusiko zenuke eskoletan gorputz eziketan dantza sartzea. Edo zergatik ez dago dantza eskoletako kurrikulumean musika sartuta dagoen moduan. Bueno, agian zergatik ez duzu jakingo, baino hau aldarrikatu beharko genuke, ez? Bueno, ondo izan. Hortxe galdera. Dudari gabe, ez? Nire ustez dudari gabe. Ez ez dago askoz gehiago esateko, ez da? Pentsa, nien naiz dantzaren munduko pertsona bat, kultura konsumitzaia bai, eta dantza gustoko dudana, baina ikusten dut hori, sentitzen dut hori, musikari bai naiz eta musika ikasketak eskoletan egin behar direla aldarrikatzen dudan bezalaxe, hainbeste edo are gehiago, uste dut beharko litzatekela dantza ikastetxeetan. Ze uste dut instrumentu bat jotzeko egin behar den bidea dela gure gorputzetik garatago dagoen zerbait hemen beratzeko bide eta ikasketa bat, baina gurea den instrumentu hori, gure gorputza bera, uste dut abia puntualitzatekela, eta hor asko uztartu beharko liratekela, akaso gaur egun uztartzen ditugunak baino gehiago, musika eta dantza. Eta dantza eta musika. Goi mailako musikarek ezagutzen ditut, edozein konpas dantzatzeko gai izango liratekenak, eta kontrakoa, dantzari virtuosoak, piano hori hartu eta 5 nota joko lituzketenak, ez? Eta uste dut hor, badagoela ezinbestekoa den ezkontza bat, eta horrek ikastetxetan ia elkarrekin beharko lukela, edo? Bai, espresio modua da, eta gizakiak eran moduan hitzaren bidez komunikatzen geha, baina gorputzaren bidez ere komunikatzeko ahalmena dakagu, eta normalean pixkat begietatik jasotzen dugu informazio guztia, eta
espresatzeko ahalmena, gorputzarekin espresatzeko ahalmena ez dakogun bitartean, nik uste dut ere bestei pasatzen diegun informazioa ere, nahiko limitatua izan daitekela, orduan, zentzu horretan, uste dut dudarik gabe beharrezkoa litzatekela. Bai. Aritu gara batez ere pikado lanari buruz hizketan, baina zure ibilbidea luzea da, eta beste hainbat galdera ere beste arlo batzukoak egin nahiko genizkizuke. Nik lehendabizikoa Aido proiekten inguruan, uste dut proiektuaren inguruan. 2009 aipatu dut, 2009an sortu zen. Konta iguzu, nola sortu zen izena nondik datorren ere, pixka bat zer den proiektu hau? Nik aikido arte martziala urte askotan landu dut. Orduan, konpainia sortzeko ideia eukinunean edo nire interes nagusia izan zen niretzat edo publikoarekin pixkat konpartitzeko interesanekan gai horiek nolabait komunikatu ahal izateko hizkuntza koreografiko bat garatzearena. Orduan, hasiera batean, dantza garaikide ikasketak egin nituen eta aikidoa ere nire gorputzan nahiko integratua zegoen, nire helburua zen bi disiplina horien arteko nahasketa bat egin eta hizkuntza koreografiko berri bat sortzea. Orduan, aikido hitzak, hiru silaba dauzka, ai da bi elementuren arteko elkarpena, bat gehi bat hiru. Bi elementu desberdinen artean desberdin bat, hirugarren desberdin bat lortzea, ki alderdi energetikoago horrekin dago relazionatua eta do da bidea. Orduan, ni nahiko pertsona pragmatikoa naiz, orduan energia alderdi hori pikutara bidali nun eta aidorekin gelditu nintzen dukarrik. Begira. Gungea lanean... Hortxe, ari gara ikusten proiektuaren hainbat eta hainbat bideo jana. Eta musiken enzenbelekin egin zuten elgarren proiektuaren irudiak. Eta hor, ezkontzori gertatzen da, musika profesionala eta dantzari profesionalen artekoa. Nik esan dut, ezagutzen ditudala, esparru batetik besterako bideo hori egiteko gaitasun bat ere ez dutenak. Gauza guztiak esate aldera eta egi guztia esate aldera kontrakoa ere ezagutzen dut. Musikari oso trebeak diren dantzari profesionalak, eta oso dantzari trebeak diren musikari profesionalak ere bai. Hori ere gertatzen da, inora ez da dira. Zerretu. Musika batean, normalean, horren artelan egin Era gaina bideo hontan ere jaiotz ikusten dugu gurekin egondakoa. Bai, dagoeneko arte eszenikoen familiatxoa egin dugu pixka. Eta hain ondia familia hori ere ez tamalez, baina... Baina, badago jendia. Agurtzan intxaurraga topatu dugu Artolosan, Kandido Durangarekin, horari dira Inigo Gaztezirekin ere, alako martxorako behartzuen eta iraien estrenatuko den oso lan ederrean lanean, eta testu erakutsi didate. Bai, antxe zeukan Kandidok testua. Testua txilikuk euskeratu dula, eta gaur da txilikuren urtebetetze eguna. Aiba! Begira. Hau etzegon prestatuta, ba. Testua txilikuk euskeratu du, bai. Eta, testu puxka, testu bezala nazioarteko antzerkisariak eta jaso izan dituena, eta eukiko dugu aukera horren inguruan aritzeko, bai. Lehen aipatu dut, Aido proiekten barruan, ikuskizun ez gain baduzuera ere Alzheimerra duten pertsonekin lan egiteko arlo hori edo, ez? 2003an hasi omen zinen. Amairuan. Gaizki esan dut agian, ez? Bai, negira. Eta nola hasi zinen horretan, importaz bezizu kontatzea, kontatu, eta gero horren inguruan pixkat agian gehiago itzen gondu, bai. Ja ez dugu horatzen ez urtetan, baina aitari Alzheimerra zakala diagnostikatu zioten, eta nik uste dut edo nork edo zein zenidek Alzheimerra dakan edo zein zenide saiatzen dela bere aita o bere bikotea estimulatzen alduen neurrian, eta ni dantza mundutik etorri eta ere mugimendu inguruan uste dut neskalan ere referentzia gehienak, eta orduan mugimendu aldetik saiatzen nintzen aitarekin pixkat jolas edo estimulazio ariketak egiten. Eta momentu batean, aita afagira eramatea gomendatu zuguten, afagi da Gipuzkoako afagiko elkartea. Eta, momentu batean pentsatu nun aitak ikusten zuen erantzuna positiboa zela ikusirik, agian aitak bezala beste Alzheimerra zaketan pertsonek ere ukizazaketela erantzun berdina, orduan planteatu genien zuzendariei, afagiko zuzendariei, proiektu piloto moduko bat ikusteko tailer modukoren bat egiteko aukera genekan edo almena genekan. Eta ia esan ez ziguten bat ere eragozpenik jarri, konfiantza osoa eman ziguten, eta
ikusi genuen oso erantzun positiboa izan zula, batez ere emozionalki oso kitzikarria zela pixkat musikarekin, mugimenduarekin eta lan egitea haiekin. Eta poliki-poliki, ordutik aurrera garatzen jongean proiektu bat izan da. Eta orain ze puntutan zaudete, jarraitzen duzu horrelako saioak egiten, dokumentalen bat ere egin duzue, ezta? Bai, saiatu geana da azken urte hauetan beste disiplina batzuetako artistak ere gonbidatzen, eta pixkata aztertzen ea zer nolako erantzunak hartzen zuen bakoitzak batzutan, ondo atere dira saioak, beste batzutan agian gaizki ez dira inoiz etera, esan nahet, gertatu daitekena da, egian ez horren besteko impactu emozionala sortzea edo, da betikoa pixkat probatu, ikusi nundin orakoan, eta hurrangorako hobetzen jarraitu. Datorren ostiralean egingo dugu egoerak baimentzen baldin badugu, behintzat, ostiralean 23an egingo dugu berriro Donostian, beste saio bat. Eta, egoerak zen baterainoko aukera ematen dugun. Horrekin oraintxeari nintzen ere errenteriko ikertolosarekin izketan, ze teorian niesenen egiteko azan. Baina nola orain ere errenderira izan den sartu, errenderikoaz baldin bazea, eta orduan orain begira. Eta zer da egingo duzuena? Saio bat beraiekin, erakustaldi moduko bat, ez, saioa? Normalean saiatzen geana da nahiko saio interaktiboa izaten. Osea, zati ludiko bat, non haientzat edo dantzatu, edo musika norbaitek jotzen duen, kasu honetan Idoia gonbidatu dugu, haiekin lan egin ahal izateko. Eta mugimendu ariketa zehatz batzuk definitu ditugu ere erritmoan oinarritutak. Orduan, pixkat konbinaketa da. Bai. Han niesenen egiteko aukera, esperientziak eskaintzen duna da, bertako aretoak, bargiztapena erabili dezakezu, soinua erabili dezakezu, eta horrek ere askoz dinamika politagoa sortzen du, eta hientzat ere askoz esperientzia politagoa sortzen du, baina, beti moldatu daiteke goerara, eta bai. Ni ari nintzen hemen Aido proiekten webgunean kuskusiatzen, eta ikusi dut atal bat plataforma digitala izena duna, inguruko, enpikadoko izpenaren inguruko esperientzia digital pertsonalizatua. Kontatuko diguzu pixka gehiago honen inguruan? Jo, ikuste dena, informazio guztia. Dara kuskusiatu dugu. Dena kuskusiatu dugu. Gaur goizean gozaldu duzuna ere badakite. Baina adostu dugu esan mesedez Goiuri oiana. Mesedez espasata. Gehiago ez kontatu, bai. Ez bai, pixkate oianarekin oianak galdetutako dokumentazio inguruko arte eszenekotako lanen inguruko pixkata hausnarketa bezala, niesen auditorian garatutako erresidentzia teknikoak aukera eman zegoen pixkat ez bakarrik saioaren grabaketa egiten, baizik eta baita beste bi proiektu martxan jartzen. Bata da zuk komentatutako plataforma digital hori, eta bestea da formatu handiko instalazio bat baita enpikado saioaren inguruan. Orduan, biek eskaintzen dute nolabaiteko esperientzia personalizatu bat, ze dira sinkronizatutak dauden kamarak, orduan plataforma digitalaren kasuan, etxetik ikusteko esperientzia bada, orduan klik bakar baten bidez, saltatu dezakezu pantaila batetik bestera, eta pantaila bakoitzak eskaintzen du perspektiba edo ikuspuntu berezi edo desberdin bat. Orduan zentzu horretan, ikuslea da edo erabiltzailea da saioaren nolabait formatua erabakitzen duena. Bai, begira. Gero eta gehiago dira, ez da plataforma digitalean sartzen ari diren arte eszenikoak, aipatu genuen Inigorena, ere? Bai? Horrez eta mundu virtualoa bizigea, normala da ere arte eszenikotan hori gertatzea, hori ere integratzea. Bai. Eta zuen webgunean ere, badago atal bat, eta hau, lehen aipatu du biografian, ez? Arte disiplina ezberdinekin aritu zarela lanean, badago artista bisual bat Eva Borner izenekoa, eta oso berezia iruditu zait, berarekin egin zenuen, irakurri behar dut, Dingiziu instalazio bat, ez? Bai argazkiekin, eta baita dokumental bat ere zu joan zinen Txinara uste dut, eta bertan, kontatuko diazu pixkan nola izan zen, entzulek uler dezaten, nik ikusi dut, baina beraie jakin dezaten zer den. Orain komentatzen nahi nintzen formatu handuko instalazioaren moduko bada. Nik erresidentzia artistiko bat garatu nuen Shanghaiin, Txinan, eta berarekin beraan ezagutu nuen, bera argazkilaria da, eta bideoa ere lan egiten du. Eta
antzeko, instalazio orain planteatzen ere egian antzeko instalazio bat garatu genuen bien artean, baina kanpoan, bai Austrian, bai Parisen erakusteko aukera auki genuen, baina hemen Euskal Herrian ez genuen erakusteko aukerarik izan, eta orduan hori ere pixkat nire buruan nekan erakusteko edo lako lan bat hemen aurkeztuko goanekan, eta hortik dator instalazioa orain egituko aukera edo gogoa. Eta izenburua da, Txinan gertatu zen, edo gertatzen ari den egoera bat dala, normalean auzo bat edo goiti bera botatzea erabakitze dutenean, eta etxe bizitza berriak eraikitzeko asmoarekin edo, eta bizilagunen batek ezezkoa ematen baldin badu edo, ezin dute bota, orduan gertatzen dena normalean da, dena urbanizazio guztia botatzen duela, orduan gelditzen dela papatean isolatutako etxe txiki zar bat, eta haiek deitzen diote azal moduko lurrean sartutako etxea, casa uña edo, eta hori da dingxu horren esan nahia. Horren jun ginen horrelako prozesu batean zegoen zona batetara, garatu genituen grabaketa saio batzuk, eta gero hortik ateratzen material grafiko guztia. Bai, oso proiektu potentea izan zen. Bai, ez da? Irudiak ere uste dut, niri behintzat olakoak iruditu zitzaizkidan. Bai. Lehen aipatu dut prestakuntza profesionalei ere prestakuntza edo ikastaroak ematen dizkiezuela. Nik konfinamentuan ezagutu nun Iker ikastaro bat egiten online. Eta hor luzatu nun, ez dakit, da ona eta enekiena ze ona nire gorputzen. Hazi ez dakit. Igual sentimetro bat, bai. Psikologiko. Bai, hoxe igual. Zu izan zinen, itxialdian denetarik iten hasi izan noitakoa? Bai. Gugea beste aldeko. Denetarik akaso ez. Venga, jane. Sukaldean nintzen asko hasi, eta hori beharra banun, begira. Ni sukaldean eta koktelerian trebe. Begira. Trebe, konfinantori esker. Eta mentenak duen ez lotura, tarte honen protagonista izan genituen harineketan proiektuko Iago Bastiazaran eta Iñar Sastre, eta aurten duela oso gutxi Iñar Sastrek kaleratu zuen Visions Fugitives, edo ez tegit frantzesez nola oskatzen den, Vision Fugitive. Vision Fugitive, baina Improvisations After Prokofiev, disko hortako musikarekin ari gara horrek egiten, eta benetan, hau da, musikari profesional goi mailakoa, eta dantzan ere oso txukun moldatzen den horietakoa. Izan ere azken emanaldian dantza egiten dute. Bai. Esaten ari nintzen bezala ez formakuntza eskaintzen duzu. Eta uste dut, lehen aipatu duzu aitarekin egin duzu lan hori, baina lehenguan zure amak esan zian, aipatu zian, enekin zure amazanik ere, behiramen dana kontatzen dugu. Eta esan zian, nerekin ere ibiltzen da horre, eta lanian jartzen hau. Bai, konfinamenduan hasi nintzen ere amarekin saioak garatzen, astean bitan, eta oraindik hor jarraitzen dugu. Begira. Orain astean behin egiten egia, berak konfinamenduan, jutan zan polikiroldi batetara klaseak egitea lehenago, eta konfinamenduan ezin zunez jun, barduan bi saio egiten genituen, orain berriro bestera bueltatu da, eta orain behintzat astean behin jarraitze dugu. Oso esperientzia polita izan da amarekin horrela lan egitea. Bai, ez da? Eta zuk Alemanian zeunde, ez da gital, Alemanian zeunde momentu hartan, eta hola online egiten zenuten zuek ere. Hori da, bai. Eta orduan, uztartzen duzue lan guzti hau, prestakuntza eskainiz profesionalei ere, zure horretan aritzen zara saioak eskaintzen. Bai, hori da. Bai, interesgarri iruditzen zitzaigun, hemen Euskal Herrian sortzaile eta nahiko konpainia dagoelako, orduan bakoitzak bere estiloa garatzen du, baina horrek dakan arriskua da, edo zure estiloa urte askotan zehar garatzezu ninean, daka pixkat espezializazioaren arriskua, ez? Normalean mugimendu zehatz batzuk, behin eta berriro maizegi batzutan, kominen artean, errepikatzeak arriskua daka pixkat lesio bat garatu alizateak, orduan. Pixkat gorputzaren kontzientzia areagotzeko eta lesioen aurkako dinamikak sortzen laguntzeko garatu dugu programa hau, eta aste honetan bertan Kukai dantza konpainiarekin ari gea saioak garatzen, eta bai, horrari dira jotake haiek ere estiratzen. Bai, ez da? Bai, hori seguru. Bai. Nik Iker, azken galderatxo bat egin nahiko nizuke. Errenderin ikuskizuna egin ondoren, solasalditxo bat egon zan, eta nik uste dut hori badela aurrekoan eraipatu nun, dantza ikuskizunetan
gero eta gehiago egiten den zerbait aukera hori batzuekin hitz egitekoa, lana gehiago ezagutzekoa. Akaso antzerkiarekin oraindik hainbeste gertatzen ez dena, eta aipatu zenuen hau. Dantza garaikidea euskarako euskalkien antzekoa da. Eta aipatzen zenuen, ez? Agian dantza garaikide ikuskizun batera joan zaitezke, eta kaso ez zaizu gustatuko, baina agian beste batera joan zaitezke, ez? Pixka bat aniztasun hori edo, zesan dezakezu, bai? Bai, bueno, hori izan pixkat, hola batean etorritzen, burura etorritzen, metafora bat pixkat esplikatzeko, agian dantza ikustea, edo dantza garaikia ikusteko ohitura ez daukaten horientzat, pixkat komentatzeko, nola naiz eta saio bat ikustea juntzean, eta agian gustuko izan ez duzun, hizkuntzarekin gertatzen den bezala, hainbat dialekto, dantza garaikidean ere hainbat estilo dago, orduan dialekto bat ez ulertzeak, ez du esan nahi, adibidez euskera ez dakizunik. Nigo horatze dut unibertsitatean egonean, eta bizkaitarrekin lehenengo kontaktu daukin nuenean, ez nun tutik ere ulertzen. Baina, batu haitzein ezakeen, parra egiten zuten, ere. Eta puro horretaz, norbait zuten ari balde gogoratuko da, eta parra ingo du, ere. Orduan anima dezagun jendea, ez? Dantza ere ikustera, estilo ezberdinak, eta bat agiaso ez, bestea bai, eta aniztasun horretan. Eskerrik asko, Iker, plazer bat izan da. Bai, benetako plazerra. Bai, mila esker. Eta aukiko du aukera. Akaso etorkizunan bigarren kafe hori hartzeko. Bai. Eskerrik asko, Iker, aio. Zuei, gero arte. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.